Enpresentzat, beraien langileen eta hautagaien inguruko datuen analizian oinarritutako erabakiak hartzearen ondorioz, enpresarentzat balioa sortzean eta langileen esperientzia hobetzean datza People Analytics. Bestera batera esan da, enpresa batek bere langileei buruzko eta bere hautagaiei buruzko datu ezberdinak izaten ditu enpresan, eta datu horien azterketaren ondorioz, datu horietan oinarritutako erabakiak hartu ditzake, ustez erabaki zuzenagoak izango direnak, eta horren ondorioz, enpresaren emaitzetan eragin positibo bat izatea bilatu dezakegu, edota batzutan garrantzitsuagoa izan daitekena, pertsonen esperientzia hori hobetzeko erabili dezakegu People Analytics. Azkenean, datuen analizian oinarritutako erraminta bat da. Azken urte hauetan, datuetan oinarritutako erabakiak hartzen dituzten enpresa ereduak indarra hartzen ari dira. Orain arte hori ezinezkoa zen, baina teknologiak aurrera egin du, enpresetako prozesu ezberdinak digitalizatzen hasi dira, eta digitalizazio horrek dakarrena da datu masiboen sorrera. Datu horiek ondo gordetzen baldin baditugu, gero aztertzeko aukera daukagu. Eta azterketa horien ondorioz, erabaki objektiboagoak hartu ditzazkegu. Egia da, enpresetan digitalizazioa personen kudaketako departamentuan baino lehenago beste departamentu batzutan sartu zala. Eta orduen analitikaren mundua beste departamentu horietan gehiago garatu izan da. Adibidez, bezeroaren analiziaren inguruan. Baina poliki-poliki, pertsonen kudeaketako departamentuetako prozesu ezberdinak ere digitalizatzen hasi dira, eta ondorioz datuak ditugunez, People Analytics alorra garatzeko aukera izan dugu. Eta hortxe daude momentu honetan gure enpresak. People Analytics erramienta indarra hartzen ari da arrazoi ezberdinengatik, baina nik bi nabarmenduko nituzke orain. Alde batetik, lehen esan dizudan bezala, enpresen barruen digitalizazio prozesuak orain dela urte gutxi hasi dira. Aurretik, imposiblea zen enpresa batentzako orain ditugun datu kantidade handi hauek sortzea eta batzea, gero aztertuak izateko. Baina digitalizazioak hori baimendu digu. Orduen, orain ari dira ikusten enpresak aukera dagoela datu guzti horiek sortu, bildu eta analizatu ahal izateko. Eta behin datu horiek aztertuta, erabakiak hartu daitezke. Orduen, hortxe dago, momentu honetan hortxe daukate enpresek analitikan oinarritutako erramientak aplikatzeko aukera. Eta beste arrazoia beharrarena da. Eta ikusi besterik ez dago ze kontestutan bizi garen. Eta gaur egunean enpresak sekulako zailtasunak dituzte langile berriak kontratatu eta lantegi bakarruan dituztenak fidelizatzeko. Orduen, enpresak konturatu dira benetan beraientzat aktibo garrantzitsuenetako bat beraien pertsonak, beraien langileak direla eta horiek zaindu egin behar diela. Orduen, horiek zaindu ahal izateko, langile horreik zaindu ahal izateko, pertsona horreik zer pentsatzen duten, zer desio duten, zer sentitzen duten jakitzea oso garrantzitsua da. Eta erraminta analitiko batek azterketa hori egitea baimentzen dizu. Orduan, bideo hori jorratu beharra ikusi dute enpresek, zaindu ditzadan nire langileak, langile horiek hemen geratu ditezen nirekin konpetentziara joan gabe, eta etorkizunean behar izango ditudan langile horientzat enpresa erakargarri bat izan nadin. Eta hori xedia, azken finean, arrazoi nagusienak, aukera orain sortu dela eta beharra dagoen kontestu baten bizi garela. People Analyticseko proiektu bat martxan jartzeko motibo ezberdinak izan ditzazke enpresa batek. Alde batetik, pentsatu dezake organizazioarentzat, berarentzat onurak ekarri ditzazkela, eta beste alde batetik, langileentzat ere onuragarria dela ikusi dezake. Motibo ezberdinak egon arren, nik batzuk kontatuko dizkizuet hemen. Eta lehena izan daiteke,
ebidentzietan oinarritutako erabakiak hartzen laguntzen duela. Eta horrek, erabakien subjektibotasun maila asko gutxitzen du. Zuek pentsatu, pertsonen kudeaketako departamentu baten ze zaila den erabaki objektiboak hartzea. Beitu, pertsonekiko ze iritzi subjektiboak ditugun, ez? Orduan, datuen azterketan oinarritutako erabaki batzuk hartu ahal izateak departamentu hori beste posizio batera eramaten du. Eta hori, bera ere, bada nahikoa motibo People Analyticseko proiektuan martxan jartzeko. Nik uste dut, People Analytics bezalako erramientak erabili ahal izateak pertsonen kudeaketako departamentuari rol estrategikoago bat ematen diola organizazioaren barruan. Zergatik, orain arte tradizionalki pertsonen kudeaketako departamentua bigarren mailako departamentu gisa ikusi izan da organizazioetan. Eta orain, pertsona horiek beraien erabakiak datuekin justifikatu ditzazketen momentutik beste maila batetara igo ditzazke alor honetan hartzen dien erabakiak eta egiten dien gestioak. Eta hori bereziki garrantzitsua da pertsonen departamentua ahul samarra izan dezaketen enpresantzako. Beste motibo garrantzitsu bat, pentsatu, enpresan bertan, erabat motibatuta, konprometituta eta autorrealizatuta daukagun langile kolektibo bat daukagula. Langile mota hori betik dago prest enpresaren alde bere esku dagoen dena egiteko. Orduan, People Analytics bezalako erramienta batek baimentzen du kolektiboaren egoera nolakoa den identifikatzen eta kolektiboaren egoera hori, hau da, bere motivazio maila, bere satisfazio maila, bere konpromiso maila, nola hobetu dezakegun identifikatzen. Duen, People Analyticseko proiektu batekin, zure langilegoaren konpromiso maila asko betzea lortzen baldin baduzu, horrek eragin zuzen bat izango du enpresaren emaitza sozioekonomikoetan. Beraz, zuzenki neurtzea zaila bada ere, ez dago dudarik, datuetan oinarritutako erabakiek inzidentzia positiboa izan dezaketela enpresaren emaitzetan. Eta azkenik, beste arrazoi bat aipatuko nuke, eta agian niretzat garrantzitsuena izan daitekeen arrazoi bat. Erramienta honen erabilerak, erramienta hauen erabilerak, pertsona organizazioaren zentroan jartzen laguntzen du. Pertsona organizazioko pilare izan aldadin erramienta bat eskaintzen du. Zuk pertsona zentroan jarri nahi baldin baduzu, pertsonaren enfoketik hartutako erabakiak priorizatu behar dituzu. Eta pertsonen edo langileen eritziak, eskaerak, sentimentuak ezagutzeko erramienta aukerakoa izan daiteke People Analyticsa. Nik ikusita momentu honetan enpresak ze egoeratan dauden eta teknika ezberdinak zela garatu dien, nik analitikaren erramienta hau pertsonen kudeaketako bi prozesutan garatuko dela aurre ikusten dut. Gure inguruan behintzat, enpresek bi alor ezberdinetan aplikatuko dutela aurre ikusten dut. Alde batetik, Recruitment Analyticsa indarra hartzen ari da. Eta zer dan Recruitment Analytics? Bada analitika selekzio prozesura aplikatzea. Egia da, enpresetan, prozesuren bat digitalizatu baldin bada pertsonen kudeaketaren departamentuan, hori selekzioaren prozesua izan dela. Lehen esan bezala, digitalizazioak datuen sorrera dakar, eta orduen datua ditugun momentutik, aztertu egin dezakegu eta datu horietan oinarritutako erabakiak hartu ditzazkegu.
Enpresek zailtasun nabarmenak dituzte perfil berriak inkorporatzeko, eta gainera inkorporazio oker bat edo inkorporatu berri den persona batek alde egitea erabakitzeak kostu gehigarri bat ekartzen dio enpresari. Beraz, inkorporazio prozesu horretan, selekzio prozesu horretan erabaki zuzenak hartzeak asko laguntzen dio alde batetik enpresari, kostuak gutxitzen eta behar dituzun pertsona horreik enpresara integratzen, eta beste alde batetik personari ere bai, ze inkorporazio oker batek esperientzia oker bat dakar persona horrengan. Beraz, datuetan oinarritutako erabakiak hartzeak inkorporazio prozesu horreik zuzenagoak eta efizienteagoak izaten lagundu dezakete. Eta enpresak hasi dira bide horri jorratzen. Batez ere, enpresa handiak eta jente asko inkorporatu nahi duten horiek, errotazio maila altua daukaten horiek. Eta gero, badago beste alor bat, nun enpresak ere adiriren ja analitikaren mundua aplikatzen, da, eta mundu hori da pixkat ikasketaren mundua, personen garapenaren mundua. Pertsonak lanera ez gara bakarrik joaten soldata baten bila, hori bai, oso garrantzitsua da, baina askotan garapen baten bila ere joaten gara. Eta garapen hori ikasteko aukera hori izateak langilearentzat oso garrantzitsua da. Enpresak kontziente izan da hortaz, eskaintza hori egiten ari dira langileei. Eta gainera behar dute, enpresak momentu honetan ikasketa jarrai baten dauden pertsonak behar dituzte. Zergatik? Mundua askar eta asko aldatzen ari delako, eta gaur egunean, gaur egun arte, enpresa baten izan diren kompetentziak obsoleto geratzen ari direlako, eta etorkizun hurbilean beste kompetentzia batzu behar dituztelako. Eta hori lortu ahal izateko ikasketa prozesu bat eman behar da langileengan. Orduan, enpresentzat bi arrazoi horrengatik ikasketa prozesuak langileak garatu eta ikas dezaten oso garrantzitsua da. Eta hori, teknologiari esker ere, era digital baten, digitalizatu baten egiteko aukera dago. Berriro, digitalizatzen dugun momentu horretatik, datuak ditugu. Orduan, aprendizaia ikasketa prozesu horrein inguruan datu asko ari dira sortzen. Eta datu horien analizitik, alde batetik, langileen esperientzia hobetu dezakegu, eta beste alde batetik, enpresak behar dituzten perfil aldaketa horiek era efizienteago baten egiteko aukera dago. Betik eman izan da formazioa eta ikasteko aukera enpresetan, baina zenbat aldiz galdetu dugu eskaini dugun formazio hori efizientea da, aplikagarria da, benetan helburuak bete ahal izan ditugu. Orain arte, azterketa hori oso era subjektiboan egin zitekeen. Learning Analyticsaren bitartez, azterketa hori era sakonago baten eta objektiboago baten egiteko aukera daukagu. Guk benetan sinesten dugu People Analytics bezalako erramientak onura nabarmenak ekar ditzazkela etorkizunean, bai enpresentzat eta baita bertako langileentzat ere, beraien esperientzia interesgarriagoa eta aberasgarriagoa egiteko balio dezakelako. Adibidez, People Analyticsek lagundu dezake enpresa batetarako hautagai egokiena nor den hobeto identifikatzen. Edo lagundu lezake, etorkizunean enpresa batek beharrezko izango duen perfil batendako ibilbide egokiena zein den identifikatzen. Edo lagundu dezake jakiten edo identifikatzen zein den enpresatik alde egiteko aukera gehien daukan kolektiboa. Edo lagundu dezake identifikatzen kolektibo batetako konpromiso maila nola igo daitekeen. Edo lagundu dezake identifikatzen zeintzuk diren konpetentziak postu konkretu batetarako eskatzen dituen ezaugarriak. Ero zer ari den konpetentzia
perfil konkretu bati eskaintzen. Zuk ere, antzerako eskaintza egin ahal izateko. Lagundu dezake, organizazio baten barruan, jerarkiaz haratago lider naturalak zeintzuk diren identifikatzen. Erraminta berritzailea da, gure inguruko enpresak orain hasi dira bideo alor honi buruz galdezka, baina dagoeneko Madril edo Bartzelona inguruko enpresetan bere ibilbidea egin duen alorra da emaitza oso positiboekin. Uste dugu People Analytics bezalako erramintak hurrengo urteetan lekua hartzen joango direla gure inguruko enpresetan.